Txillardegi liburutegia kultur ekimenak Txillardegi izena eman nahi dio Donostiako udal liburutegiari. Izenik ez dakan horri, hain zuzen ere, uste dugulako Txillardegik merezi duela gure hiriaren ondarea dela, ondare inmateriala izan da, euskararen egindako ahaleginengatik, baina orain ondare materiala nahi dugu bihurtu. Hau da, errotu erabat eta betiko gure historian, eta horregatikan proposatu dugu hori idazle batzuk, 17 idazleek sinatu genuen horren eskaera urriaren 10ean sartu genuen udaletxean, eta uste dugu idazleok bakarrikan ez dugula bide hori jorratu behar, euskaltzaleek ere badakatela hor zeregina, eta zeregin horretan gaurko planteamenduarekin ireki nahi dugu atzekimenduen bidea edo nork euskaltzaleek eman dezan. Euskaltzale eta euskaldun guztientzat, Donostiako Euskararen Donostia honetan, denontzat zein garrantzia duen Txillardegik eta izan duen esatea uste dut alperrikakoa dela. Orduan, pentsatzen dut, Donostiar euskaldun da euskaltzale guztiak bat egingo dutela erabaki honekin. Eta zentzu horretan deia egiten diet, edo deia egingo niek Donostiar hoiei guztiei, euskaldun guzti hoiei, bat egin dezaten eta atxikimendu adierazi dezaioten ekimen honi. Dei honekin iritsi nahi dugu Donostiako euskaldun guztien gana, ez da, bereziki euskaltegiak bertan biltzen delako, irakasleak, ikasleak, ikastolen mundua, edo euskararen inguruan dauden talde guzti, ez da, taldean euskaltzalen elkarteak, baina beste hainbat eragile badira euskararen inguruan. Guk dakiguna da, hori hasi dela tratatzen Donostia Kultura Kontseiluan, nun ordezkatuta dauden Donostiako udaletxeko talde politiko guztiak. Baina hantxe erabakitzen bada, horrek esan nahi du, agian bertan ez dela islatuko Donostiko udalak merezimendu domina eman Txillardegi eman zionean, izan zuen erabateko konsensua. Izan ere, merezimendu domina eman zitzaion Txillardegiri inolako kontrako bozkarik gabe. Baina orain ez dakigu ze gerta daiteken, beraz aldez aurretik eta argi gera dadila honek duen itzala eta funtsa eta garrantzia, halako atxikimendu horri bat zabaldu nahi izan dugu ekitaldi honen bidez.